Kaixo denoi, beste behin hementxe gara Learti behin Mutrikun eta Busturialdean aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak azpimarratzeko. Beraz, hasi egingo gara. Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak egingo dira hilaren 21ean eta alderdi politikoek joan den asteko zapatuan ekin zioten hauteskunde kanpainari. Beraz, datozen egunetan, alderdi politiko bakoitzak bere proposamenak mahairatuko ditu herririk herri. Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bildu lehenak izan dira Learti bain Mutrikun eta Busturialdean hauteskunde kanpainagaz hasten. Momentuz, Legeition, Ondarroan eta Gernika-Lumon egin dituzte alderdiek hauteskundei begirako ekitaldiak, eta datozen egunetan herri gehiagotan egingo dituzte. Edonola ere, urriaren 20 aldu orduko agenda politikoa ekitaldiz beteta dator. Ondarroako Eindaigun bidi herri ekimenak elkartasun gaua ospatu zuen joan den Barikuan. Ekitaldiak 100 lagun bildu zituen herriko frontoian eta antolatzaileak pozik geratu dira ekimenak eduki duen erantzunagaz. Dantzak, musikak eta antzerkiak girotu zuten joan den Barikuko gaua Ondarroan. Ekitaldia euskal preso politikoen eta iheslarien eskubideak defendatzeko helburuagaz egin bazen be, jai kutsua eduki zuen. Herriko talde eta norbanako askok parte hartu zuten jaialdian, eta 3 orduz herriko frontoia agertoki erraldoi bihurtu zen. Momentu hunkigarriak be bizi izan ziren. Iratxe Ibarrak Bizkaiko bertsolari txapelketako lehenengo saioa irabazi du Berriatuan. Xabier Enbeita musikarra aldiz 4. geratu da. Frontoi bete jenderen aurrean, Ibarrak Igor Urresti ondarrutar presoari eskaini zion agurra. 450 puntugaz, Iratxe Ibarra bertsolari markinarra gailendu zen joan den asteburuan Berriatuan egindako saioan. 8 handian haste egon zela esan badu be, saioagaz gustura geratu da markinarra. Orain, abenduaren 2an, final aurrekoa jokatuko du Gernika-Lumon. Berritxu zuri, lehen txaloa zeuretzat, aurrerantzean saioetara, lasai joango naz behintzat. Alanda guzti bihotz barruan, badaukadaz puntu baltzak, gaurko saioak izan gura dau, hain zuzen preso batentzat, neure herrikoen permisoagaz, hau Igor Urrestirentzat, hau Igor Urrestirentzat. Gernika-Lumoko urriko lehenengo astelenean egiten den Pirenaika arrazako lehiaketan iazko irabazle berbera egon da urten be, Jon Koldo Bikandi urretarra. Okela ikusi ez bakarrik daztatzeko aukera eduki zuten herritarrek azokan. Eta nola ez, erosketak egin zituzten. Euskal Herri osotik iritsitako 27 ganadutegik parte hartu zuten urriko lehenengo asteleneko Pirenaika arrazako lehiaketan, guztira 117 animalik. Eta beste behin be lehiaketak aurreko urteetako maila ezin hobeari eutsi diola esan dute antolatzaileek. Jurretara joan dira sari nagusiak. Jon Koldo Bikandik ganadutegi onenaren saria irabazi zuen, eta Rufino Jaiok hazi jartzearen produkturik onenarena. Dena dela ez dira izan eskuratu zituzten sari bakarrak. Hartara bueltako bidea eskuak sariz beteta zituztela egin zuten. Beste behin be Ondarroako NASA eta Kantoipe kaleetako kaltetuen batzordeak arduraz jokatzeko eskatu dio Eusko Jaurlaritzari eta Mapfre aseguru etxeari. Batzordearen esanetan, etxe bizitzen egitura konpontzeko plangintza bat egiteko eskatu zuten uztailean eta oraindik orain ez dute erantzunik jaso. Erantzun barik. Horrelantxerik dago Ondarroako NASA eta Kantoipe kaleetako kaltetuen batzordea. Obrak hasi eta 6 urte beranduago, azterketa teknikorik egin gabe jarraitzen dutela salatu dute kaltetuek. Obraren arduradunek entzungor egiten dutela esan eta Jaurlaritzaren isiltasunaren aurrean euren eskubideak defendatzen jarraituko dutela esan dute. Etxebarriko udaletxeak harreralekua berritu du. Funtsean, udalaren asmoa, udaleko zerbitzuak herritarren eskurago jartzea izan da. Horretarako, besteak beste, sarrerako hormak kendu eta kristala ipini dute. Etxebarriko udalak
behe gainea konpondu, hormak kendu eta kristala ipini eta altzairuak berritu ditu udaletxean. Arduradunen esanetan, harrera zerbitzua begi biztarago jarri da. Baina udaletxeko lanak ez dira izan herrian egin diren bakarrak. Peñanekua plazaren atzeko partean komun publikoak ipintzen dabiltza eta Urrosolo zubia konpontzeko lanak enkantera atera dituzte. Azkenean joan den asteko zapatuan Mutriku futbol taldeko nagusien taldea eta SBB Mutrikuarrak taldea aurrez aurre neurtu ziren. Herriko bi taldeen arteko norgehiagokak San Miguel futbol zelaia txiki laga zuen, eta bata edo bestea animatu herriak partidua jaigiroan bizi izan zuen. Berdinketagaz amaitu zen partidua, baina herritarrentzat hori gutxienekoa da. Giro onarekin inguratuta, 800 lagun baino gehiago elkartu ziren zapatuan San Miguel futbol zelaian. Xabi Ulazia, SBB Mutrikuarrak taldeko lehenengo lehendakaria izan zenak, ohorezko sakea atera zuen, eta haren esanetan, eginkizun horrek ilusioa egin zion. Eguna bera, polita eta etorkizunean oroitzekoa izan zela esan dute talde bateko eta besteko kirolariek. Osakidetzak gripearen aurkako txertoaren kanpaina Bermeon egin du aurten. Kanpaina 74 urtetik gorakoei eta gaixotasun kronika dutenei zuzenduta dago, eta Osakidetzaren esanetan aurtengo helburua txertoa ipintzen dutenen kopuruak gehitzea da. Bermion, 74 urtetik gora dutenen artean, eguneko 75k txertoa ipintzen duela esan du Osakidetzak. Eta kanpaina abian jarrita, ehuneko beste hori igotzea espero dute kanpainaren arduradunek. Gaixotasun kronikoak dituztenen artean, datuak bestelakoak direla gaineratu dute. Osakidetzak, txertoa prebentziorako neurri bat dela azpimarratu du beste behin be. Ondarroan atzo hasi zen Manabili Sormen Festivala eta arrakastaz hasi be. Hasiera ekitaldia jendetxoa izan bazen be, domekara arte egingo diren ekimen guztiek beste horrenbesteko erantzuna edukitzea espero dute antolatzaileek. Lau egunetan zehar, Ondarroa Sormenaren plaza bihurtuko da. Sarrera batzuk agortuta daude, eta beste ekitaldietako salmentak martxa honean doazela esan dute antolatzaileek. Bihar 7:00 Aitzol Aramaiori omenaldia egingo diote bideoneran egingo den zinegalan. Ugaitz Alegria, Ana Elordi eta Ainere Tolosak aurkeztuta, Bypass pelikularen estreinaldia egingo da, zuzendaria eta aktoreak bertan daudela. Aitzol Aramaio film laburren lehiaketako lan finalistak egongo dira ikusgai. Gaurko zauzi izan da dana eta ohitura den lehez albistegiagaz amaitzeko zorion agurren tartea egingo dugu. Beraz, jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Guraldetik gogoratu datorren barekoan zuekin egongo gara barriro be, eta bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan. Gogoratu baita be, webgunetan argazki galeriak, bideoak eta informazio osotu aurkituko duzuela. Beste bari, asteburu on eduki. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako